etorri Akoren 3. podcastera, kasu hontan Maiatzeko podcastera, seguruenik ekainien entzungo zue, baina Maiatzeko izango da hau, betiko lez, txabe eta bisok amen gauz, orkun ez dauku elkarrezketarik, eta beste puntu batzuk jorratu gitzu hau. Betiko moruen, komentu gutzuet gainetik hasiera baten, notizia ezberdin batzu inguruen egingo dugu berba, gero gaztetxin egoera globalago baten sartuko gara eta hostien Agakoren kontu ezberdinen inguruen ingu berba, zagaria itxieri emungutza podcastari. Bai, komentatzea horreko hilabetian ezala urten, liaute biligitzen, Agako urte hurrena, etc. Galasai, hemendik aurrera, hilabetero, ingo dugu podcasta, konprometitzen gare, hilabetero, Peru hemen molestetan egoteko, así que... Larrei ez dugu igarri, genti faltan bota goenik, baina... Kaletik geratu guztie, nun hostia ez da frileko podcasta. Bale, geixau luzatu garek, notizikin sartuko gara. 3 notizia ero 3 gai ezberdin jarritu hau, lehena eskaleriasen kasue, ero eskaleriaz bera gure gauen ekarti ona. Orduen gaurko notizie honekin azteko, eskaleriasen kasue gureko duke ekarti emai gainera. Ez da gitzuen ondako, eskaleriaz da, eskaleriaz deiketan jako, Pasaian dauen etxe bizitza bloke batei, bertan langile familia ezberdinak bizitzen die, bera momentuen Pasaiago portuen lanien ebile gentie eta beren familiak. Kontuea, bertatik Pasaiago portue gure dauela, eta trenbide sarearekin, eusko trenbide sarearekin batera eta proiektu bat daukie martxan jarri gura daue, eta bertatik karril bat, pasau bidalakuen, pasau bierdalakuen, bertako familia horreik bertatik bota gure itxue, etxie bera eraizteko. Orduen familia horreik antolatzen hasi zien duela urte eta piku, eta gaur arte ekimen desberdinak egin ditue, eta adibidez dokumental bat aurreko domekan bota geuena gaztetxeko zineforumien. YouTubeen bertan ikusai dago, eta esteka jarriko dugu interesa eduki eskero ikusi zuen. Eta orduen aiago jake batzuri ekainaren 30 epaitegirako zita zinue, 9 familiei konkretuki, eta barriro ikusten dugu zela interes pribatuek, alderdi politiko, instituzio publikoek eta enpresa pribatuen arteko elkarlan akordioek, bestaldien desjabetuta, harakotxe egoeretan izten dituen langile klaseko familia ezberdinak. Bai, beti gertatzen da berdina, ez da, azkenean interes pribatua gairetzen diela ongizatearen edo familia ezberdinen ongizatearen gainetik. Oso gomendarra garrixa, por cierto, dokumentalean ezagutzen dozulako gertuagotik zein da euren egoera, segaitxik hasi zien antolatzen, euren prozesuan zurrumurruak hasi zienetik antolatzen, sindikatuakin antolatzen hasi zien erarte, oso gomendargarria dokumentala, eta ikusten dugu hemen zelan espekulazioaren eta interes pribatuen bueltako beste gertakari bat gehiago daukegula. Dokumentala bera ikusi bebenien, zen ikusten dut danoi aiago jakuntzo ziren zala, unkitzu batzui ukitzu gintuna. Azkenean kontatzen da, joder, zenba ustot 58 urte bizi izan dela jendia bertan. Claro, 80 urteko pertsona bat, bere bizitza gana bertan daukena, bere ingurunia bertan daukena, bere kuadrilla bertan daukena. Ateratzen dutazu bertatik, alboko ausora eruta dutazu, eta zitxe du bere bizitziak. Eta kontu hontan, basake izan hontan amabi beratzi familia etxeri gabitzuko itxunak printzipioz, hontan parte hartzen da udala bera, Pasaiago portue, Eusko Jaurlaritza, adane arteko sozeda, eta eskerrak bizilagun honek eukina bien borondatie borrokan jarriketako, eta ez dutziela buko ingo eurena dan horri.
Imaginau, zenbat olako egongo ziren, azkenean familiak presinuaren ondorioz, edo gauza ezberdinen ondorioz, borrokari uko indutzienak, eta gu ez garena entero. Euskal Herrixan, egunero eundaka ezakit, baina hainbat eta hainbat etxe gabetze daz, hainbat eta hainbat familia usten daue etxe barik egunerokotasunean, arrasaten bertan ben, ez da ez enterau, eta Pasaiako portuko familia honek, borroka eredugarri horren ondorioz, lortu daue gutxienez, borroka garrin bat piztia, zabaltze Euskal Herrira olako kasuak existitzen diela, eta demostratzia berriro, zelan interes pribatuak beti gailentzen dien, ongizatearen aurretik, eta nesta, askotan instituzioetan kontrakua saldu, Pasaiako portuak etekin ekonomikoak ateratzeko, enpresa pribatuak etekin ekonomikoak ateratzeko medixo bat izan dela. Eta prestutasunik ez da bera gutzi udalak, ez da bera gutzi portuak negoziatzera begira, hau da, euren proposamenei, euren kezkei bebai, ez da, ze posizioetatik ero gutxi ditue bizilagunek esandakuak, galdetutakuak, eta udalak ez dago interes handiri jarri euren egoera solvendatzera begira. Gainera nik entzuen izan dut, entzuen izan dut jendeak esan dut dela, bere garaian erdi erregala bintzutzean etxe horrek eta ontxeke jau itxen die. Lehenik eta gain, zutzen erregalau, eraiki zabien bertan, Pasaiako portuak eraiki zabien etxe bizitza bloke hori bertan, baina eurak pagau biharri izan zabien, eta Pasaiako portuak eraiki zabien etxe horrek interes batzukin langileak lanetik urbilago egoteko, eta azkenean lan indar hori erresago eskuratu edo esplotatu alizateko. Hementxe beti moruen langileak izan die esplotatuak zentzu horreitan, eta nahiz bai, etxe bizitza bat eraiki dutzien albuan, etxe bizitza hori eraikitzaren arrazoia izan da lana urbilago eta erresago eukializateko. Tampoko ez regalo. Momentutan fanzaitez bertara, biharra dauenien, ero buruen horrek beste modaten eragiten dau, gertu kitxi lana, eta aurrengo egunien barriro befango zara bertara samurrau, eta, hainbat interes egon dizkatzien. Hor dokumentarian komentatzen da, momentu da, niri bai impresio pixkarin susten. Hor zegoen tipa bat, ez dakit 50 inguru urteko tipa bat, eta Getxua. Tipa hori 50 piku zan, porque bere itxasan, portuko langile. Eta zaten zeban, mi padre era bombero, no sé qué, algo de trabajos de bombero. También trabajaba en el puerto de Pasaia y también trabajaba en la no sé qué, obretako zeo zertan. Eta bomberuen sekzio hortako katxarru eukiela hor onduen, eta claro, edozin momentutan deitzen zutzen, eta jeitxitzen zan. Hori, accesibilea al trabajo 24/7. Te llaman y tú baja. Orduen hori, kainako eta marrien ingo da paiketi dauki Donosti epaitegi izango dela, behatzitxeretan kontzentrazio ditu da horri zaratzeko, epaiketa bera, prozesua bera, etxe gabetze posiblea bera, orduen bertaratzeko deia itxe dutzu eguzeu be, fango gara eta saiatuko gara batera faten. Eta ipatzia hemen be, eske eurak bukaeran batez be dokumentalea ipatzen dagoena, eskerrak lortu zauela bide lagun borroka hori aktiba balizateko etxe bizitza sindikatu sozialista. Azkenean eurak notizia aldu jakienean, nora ezien eusen, ezakixien borrokatuen bihar zaubien, ze kondizio eukiko zaubien, ezaukien jakintzarik borroka prozesu bat abiatzeko, eta lortu zabien etxe bizitza sindikatu sozialistakin kontaktatzia, eta horrein ondorioz, borroka prozesu bat martxan jartzea, nun gauza ezberdin asko lortu ditue, batasun bat lortu dago oso garantzitsua dana, olako kasuetan, eta ikusiko dugu, quede para borroka prozesu honek, baina gauza positiboa gutxienez, borroka grein hori existitzen dela, eta eredugarri izan dela, gainontzeko pertsonontzat, eta gitzera esan. Urrengo gaira sartzeko edo, notizia. Egisa esan hau ez da notizia berri ez excepcional bat, baina egunerokotasunean gero ez da gehiago daukuguna, baina gurera ekartzea oso garrantzitsua da, bombardeatzen da bitzielako, askotan lekuanetatik honen inguruan. Eta da, gaia orokorrean jarritza, errazakeria, erreakzioaren nigoera, ditxu geike, eta guztoko gaten hastia aurreko ostiralian altzan egon zan kontzentrazio arrazista komentatzen. Aurreko hastian altzan
bai, altza inguruko edo Donosti inguruko andra fascista batek baten iniziatiba peian, eta gero Juventud Combativa ala Frente Obreroko gazte seksinuak ditutako kontzentra bat egon zan, altzan, ez da ganaz gogoratzen oso ondo zein zan lema peia, baina, bueno, lema, baina zehaz, más o menos zan, segurtasuna eskatzen. De hecho, Juventud Combativan posta bera zan, Spana Walker, si estás a favor de que se les incrementen las penas a los delincuentes, únete, ero bentu también, o sea, eskakizuna bera zala legearen gogortze bat, delinkuentziaren aurka. Gainera eurak delinkuentzia lotzen daude migrazioarekin eta kanpotarekin eten gabe, de hecho, ez dakit Juventud Combativa izan zeuen edo, baina izan zeuen los migrantes no delincuentes también son bienvenidos, como que la mayoría de migrantes son delincuentes, pero hay alguna excepción que no son delincuentes, entonces pluraltasunaren izenean edo euren burua eri esan ez, arrazistak ez gare, gugakari gare, ez dakit, igual ordenagoak edo esan gabe. Sin más, kontzentra fascista bat egon zala altzan. Eta aipatzia, zelan olako kasuak gero ez da oikuak izango dien, lo que no te cuentan de Donosti Telegram taldia daukegun un jala, ikasturte honetan uste dut aurreko urte bukaeran izan zen. Abenduen izan zen. Egian bebai, egian izan zen? Kontzentra fascista bat edo arrazista bat montau bien. Hemen aipatzia, zelan, gero ez da oikuaguak dien olako mobidei aurre itxia garrantzitsuan gainera diskurtso gogor eta jakin batekin. Hemen populismoak ez dugu alixo, hemen gaia oso zerixua, eta garrantzitsua olako gauzak egunerokotasunean kalian tratatzia, eta olako kasu puntualak da zenean erantzun bat emutera. Zorionez, oingoz Euskal Herrixan erantzunak potentiak die, eta ikusi ginen kontzentra hori geratu zela 6 pertsona, 7 pertsona bertaratu ziela, eta kontra kontzentran euren aurka protestan berriz eundaka gazte batu ziela horren aurka. Hori da, azken urtietan, hamarka luzietan Euskal Herrixan fasismoaren aurkako borrokak injar bat duki dauelako, eta saiatu igare hori jarraitzen eta uspotzen. Eukin jauen fasismoari aurreitzeko egondan presutasune, egondan konbikzinue eta egondan oitxurie bera positibua, eta hortik likatu bigara eta hori mantendu bidugu, zinuna gaztu bera hori, beti lotu izen dela azkenengo urtietan fasismoa espainolismoarekin, baina beste tendentzia batzu be ikuste itxugula. Orduen, aiauko da eguna non kontzentra honeik euskera batu eta superjantzia nengo dien, eta orduen txeia beste modu batzutan, heldu bikotzagu egoerari. Baina beti argi eukin ja badauela intentzionalade arrakzionario fascista bat kontzentraren atzien. Momentuz, nahiko residuala dana. Baina, aurrera begira, gertutik jarraitzu biharreko zehose. Politikoa egunerokotasunean jarraitzen dugunok badakigu Euskaldun gero ez da geixa Euskaldunak, jende batek esaten da baina gen antifasista hori euki omen daukegula edo, guztiz gezurra da, baina gero ez da geixa Euskaldun jendia, olako suplantazio baten beldur dauen sektore bat dau, nahiz da gaur egun minoritarixue izan, baina gero estein jar geixa eukiko dau, eta zuk esan duzun bezala, kontzentra razista hauek edo kontzentra fasisto dira hauek, gero ez da normal hauak izango die, Euskaldun jendian partetik izatia, oinarte arrarua izan dabe. Gero komon guztoko jaten komentatzea be, hau ez dara gari kalian eta olako sektorez erdi resudiol batzuk itxen dauden zehozer instituzioetan, gero ez daikoa da arrazakiren edo migrazioan inguruan hitz egitea, normalien segurtasunaren eskusapean, niri beti gustau izan jatezatia, hau da hemen segurtasunaren edo delinkuentziaren inguruan hitz egiten dugunean, fokua ez dugu jarri bihar pertsonaren jatorriari, baizik eta segatik sortzen da delinkuentzia. Kanpokoak dielako pertsona edo kanpotarrak delinkuentziara geixo hurbiltzen dielako, ala pobrezia da
delinkuentzia horren jatorri oinarrizkoena. Orduen, gertatzen da gaur egon, normalan bezala migrantiak normalien pobrienak diela. Eta horregatik migrantiak kasu batzutan delinkuentziatik hurbila egoten diela. Baina, bueno, beste kasu batzutan euskaldunak pobreagoak izan eskero, seguramente delinkuentzia gehiago euskaldunak ingo zabiela, porque no hay nada de genes ni hostias. Orduan, foku aldatu inbida, eta benetan delinkuentzia hori konbatitu nahi badugu, pobrezia bera konbatitu nahi badugu, eta pobrezia hori sortzen dauen sistema produktibo, ekonomiko, sozial politikoa, de hecho, gurosuna, horrei atakau bier jako. Estela, puedes atacar gurosu atzerritarrei, baina atzerritarrak ez badaz be, pobrezia egoten jarraituko dau, orduan, delinkuentzia egoten jarraituko dau. Instituzio... Arazu bera desitxuratzi, Fokua aldatzea, modu interesatu batian, politikoki jende batekin jarrera. Hor, nik gustot bi gauza. Aurre itxienakin, gehien bat. Aurre itxienakin. Bertan 8 pertsona eusen. Asko jota. Zangot, baina bertara fan espagitzen, ero fangitzen danak, segurenik 8 berrien amasi izango zien, ero gero eta mabi, 60 eta laura pasau, eta holan haunditzen fangozan zehozea. Orduen bertan mugakarri marketiena eta horrei aurritxiek jartzen dagoena da horren presentzia bera murriztie, izen bilurra, konbentzimendua, ero dana alakue. Baina murriztu itzen da. Eta gero bertan botaten zan lemetako bat, ero bai, kantiko bat bazan natiba o estrangera la misma klase aurrera. Hori da hartu berreko ideia. Zangot, proletarizatuena dan sektore bat proletario hon ero langile hon aliatu izan behar da eta ez etxai ingo momentuen. Eta klase bat asunaren ideia da garrantzizkue gaur egun bizigaren gara jontan. Bai, guztizaz. Eta hori, zuge esan dozuna. Garrantzitsua da, ideia zapaltzaileak dauken jendiak beldurra eukitzia, ideia zapaltzaile horrek esateko. Ez da hori bakarra, baizik eta gure lana izan bida jendonik konbentzitzia, ez dala, eurak proposatzen dauen proposamena ez dala zuzena, oker dauela kontzeptu bezala da bai, baina naizta eukideia horrek, beldurra eukibide daue kalera urtetzeko, eurak botatzen dituzten proklamak zapaltzaileak eta zapalkuntza ororen aurka egon bigergaregu bai, gure bete beharra hori dala esango naukenik. Ba, eso, 8 pertsona eusela bertan ni falta motu nitxun juventu konbatibakuak egize da bomba asken mutziela eta gaina gero bertan etzien azaldu eta agertu bazien erdiskutuen egongo zien bilortute. Orduen hori, urrengo baterako gonbidapena luzatzi entzuten bagaitu zuen juventu konbatiak guibe agerketara bertara. Genti ezauen esperuen egoelako. Bueno, eta ja, gonbidapenekin hasita be, ez dakit gure revueltako lagunak entzungo daubien hau, eta ulertuko daubien, be. Entendiko daue, esango, Añuberen kantua jarri daue, igual, de hecho, igual ez da entendiruter, zeinan Añube, zeinan zintzu dien Añubekuak, zeinan letrie bere igual ez da beste munduko esabe, baina, bueno, segurenik ez da entendiko. Bai, ritmoa irudituko jakien egokisa zara, eta esango zen, bueno, sé que en el País Vasco, para que los vascos nos tengan en cuenta igual un poquito de euskera habrá que meter, eta hori nio bien, quiere decir. Baina hori, bidixuan komentau zinuten, arrasatera etorri bierbazarie, etorriko zariela, sin más. Ongi etorrixak ez, baina etorri, eta hartatuko zaitxustegu. Gonbidapena zui be lusatutea da. De hecho, idatzi nutun, Twitterretik jarri zegoen zehoz, eta zenotun te invito a Mondragon, eta pare bat trago hartzera gaitxe. Eta inbeste gustatzen bajatzu Añuben kontzertuko batekin hartatu altzaitxustegu, gaztetxien berta. Adibidez. Etorri, benetan, eta hori. Beste espresio bat, tendencia fascista honena. Los subnormalitos estos de revuelta, pintetan bilu aldien, Espainiako baldera bat, amnistiaren aldarrixa ezabatuz, sin más. Payasos, beti agitetan, no sé cuántos. Horregatxik garrantzitsua horren aurrian jende konbatio bat ukitzia, gauzak firme utziko utzienak. Eta, bueno, oinala pare bat minutu sartu nahi nauen hortan be, instituzioen partetik elkarrizketa bek baian muten die. Azken aldixan, tiragirak da, SH Bildu, PNV, hor urten Zanotegi, ¿quién nos va a servir nuestros cafés? ¿Quién va a cuidar de nuestros mayores? Hor egon dia kritika ezberdinak, nik babesten ditu balak.
Horren muten dau, migrantiak ongietorixak diela lan prekarioa itxeko, hau da, euskaldunok, bertakuok, nahi ez ditzugun. Lan prekario horrik zeintzuk ingo dituzte ez badaz migrantiak. Otegik nik uste dut ezauela hori esan gura, baina bere subkontzentziatik hori urten jakon esatia. Eta garantzitsua da, migrantiek zehatu igare, migrante horrik Euskal Herrira, lan mundura, alik eta baldintza gixenetan batzen, eta batez be, sistema honen aurkako borrokara, hau da, klase batasunera, batzia izan bida gure bete beharra. Horren bitxartez bai, euskal kulturak da eta murgiltzean, klase batasunaren bitxartez, azkenean aliantza hori, langile klasearen aliantza hori gogortza aldera. Eta gero hor urten zan PNV, no sé qué, de que migración sí, pero migración controlada, porque si esto se descontrola no hay trabajo para todos. Beti oinarrize erdigunie bera da lana. Lanaren inguruan antolatzen da dana, orduen lanerako beharrezkoa da, lanerako integrazioa behar da, eta da etekin kapitalista horreik handitze aldera, behiketan da, migrantia, dana moduen, sujetua oselariatu bezala. Claro, era hori, lan mierdoso horreik itxe aldera. Eta hori, diskurtsuak antzekuak die, batak modu suabeago baten, beste batzuk modu gogorrago baten, baina danak esaten da bide, migrantiak ondo, baina migrantiak bakarrik lan eitzeko biharra baldin badau, migrantiak ez daukien migratzeko eskubiderik, ez badau lana gure inguruan. Igual pentsau bider da gizakiaren oinarria edo el centro de la civilización lana izan biharrean, lana salariatua izan biharrean, igual beste modalidade batzuk, bizitzeko modalidade batzuk pentsau bider dira. Sin más, honena, azken mesua bidaltzeko, borrokatzia, antolatzia, eta denetan ideia zapaltzaile honei uko itxia alde danetan. Alde danetan esan nahi dut, klasien, lanien, kalien, kuadrian, kontzentretan, espazio politikoetan, gaztetxeak izan behar dien nire ustez, ideia edo grina o impulsa behar da bien sujetu garrantzitsua gaztien artien, gune bat, eta hori, batzia eta konbatirutia esparru danetan ideia reakzionario hauek. Beste bombardeaketa batea sartzeko aste hasiera hontan Israelek barriro bombardatu dau Palestina, 30 hildako inguru txitsitxunera zuek, Netanyahuk esan barri dau, Erresuma Batuak eta Frantziako Errepublikak onartu eskero Palestina estatu legitimotzat, Cisjordaniako eremu handiago bat bere granatuko dauela. Mehatxu behin jau hortaz. Bertan, konfliktuen eskalan inguruen, horren zehaztasunen inguruen eskala sartuko, baina, hori ondiokan mantentzen da egoerie bera, espada egoeria bukaketan bere horretan. Orduen gureko duke azpimarra jartie geixen bat arrasaten eta Euskal Herri mailan emuten dabitzen boikot edo harreman eteteen kanpainetan, izen arrasaten adibidez BDZ gitzen dauen lana txalogarritxe da, konbertzio Israel produktuek, Israel produktuek kentzeko exigentziak inaz, presiño mekanismoek martxan jarriz, mobilizazioek, nagba eguna gora ekarri, eta bar. Hau da, gaztetxetik deitzen dugu, balako ekintzan parte hartzera, eta boikota bera martxan jartzera. Gero Palestinakin elkartasuna plataforma hobetan funtzinue, beste eskala baten, Euskal Herri mailan harremanak etetera bidien itzen dauen lana, ero barriro horren informazioen rekopilazioe, kontzientzio kanpainak eta tokian toki ekintza ezberdinak. Arrasaten ez du, aztu bier, unibertsitateak ditune harremanak Israeleaz, Ikerlan babil armamentistikan barruraino sartzen eta gauza ezberdinak ikertzen.
Ero, Mondragon korporazioa bera horrebe itxula harremanak Israelea. Zaba, Israel hemendik azten da nien esaten dugun momentuen zozaitzi da. Israel sostengatzen da bien estatu, instituzio, harreman diplomatiko eta kultural danak Euskal Herri zenbe ondo errotute da zelako. Bai, garrantzitsua da, eta animatzen zaituztegu danoi, BDZ-ako baditxuelako kartel batzutan zeintzuk bien arrasaten ditugun Israel dar jatorrizko produktu ezberdinak, apurtu daigun gure komodidade hori eta saiatu bigarena da, produktu hori bokota itzen gure txikitasunetik alik eta geixen aportetako borrokontara, eta berdina esaten dut, zuk komentatu dituzun kasu horrekin, gurien, MUk, Ikerlanek, guzti hauek seinalaben bide, ze hostia zabitzie zuzenian genozidio bat ikusten gabitz, zenbat amarnaka mila pertsonel die, zenbat amarnaka mila umel die, zenbat amarnaka mila bai, eriotza ikusi ditugu zuzenien borbadak eta herri oso bat botain jaue bere lurretik. Gainera Trumpek esaten da gura, bela ontxe Dubai 2.0 bat monta hor, claro, milioika eriotza, milioika desplazamendu tekin pribatuak berriro be haunditu eta beratzen dako leku egoki bat moldatzeko. Oinjale hilabetiak izan zan hori, Trump presidente zara igo zanien eta, baina esan zegoen, bai, Gaza es un buen sitio. Hace buen tiempo, tiene playa, tiene que ser un sitio interesante para vivir, para hacer turismo. ¿Saben lo que dice que hay Narusendua? Representando a cientos de miles de personas munduko potentzia undixenetariko baten ordezkari batek esaten dau genozidio bat itzen dabien bitxartian, genozidio hortako biztanleak bizidien tokixa, turismorako eta olako aberatzen dako leku egokisa dala, eguraldi ona dauelako eta playa politxa daukela. Praktikan hori dalako, esango dut, egoera bera da, kapitalismoaren aurpegi gordinena dala genozidio bat. Orduen hori, jarriketie lanien Palestinaren alde, hemendik, ingiken honena hori dalako, dala Palestinar herriaren aldeko kontzientziazio kanpainak aktibatu, boikotak abiarazi, eta Israel, hau importantia da, Israel zuntxitzera bidien enbidegulana. Hau da, inundik inora ezin jau permitiru Israel bera zilegitzat joti, ez da zilegia Israelen existentzia, horrek Palestinaren ezagapena dakarrelako. Israelen existentziak berak Palestinaren arrisku bat ekarriko da, eta Israel estatu artifizial bezala zeuntxitu biharreko zeo zer da. Zapaltzailea dalako bere existentzia bera. Hau da, Israel berrogeita zazpiar uste sortu zan zeo zer zan, potentzia imperialista ezberdinek erabaki zabielako, eta ez da judutarrei bueltatzeko jasotza hauien zure sufrimentua, hori izan zen estrategia politiko bat, eukitzeko euren kontrolpeia, mendebaldeko potentzien kontrolpeian egongo zan sukursal bat eukitzeko en el Oriente Medio, ekialde hurbilan. Hau da, eta garrantzitsua, Israel señalatzen danean, ez da para nada judutarrak señalatzen dana da Israelgo estatua eta sionismoa proiektu politiko bezala. Seguro nik etxaben sudurra, ez da euskaldun sudur, ero judutar sudur izego dan, hori, ez da problemi, ez da judaismo ebera, judutarrak. Baizik eta Bilbon adibidez Europa Ligeko finalien egon ziren sionista kuadrilla horri danak. Horri be aurre itxi, importanti da. Nontxe, nik aipatzeko, jak aipatu dugun boikot kampaina eta guztoko jaten impulsetia eta jendiai posible da kontzentzian sartzea. Hemen ditut produktu batzuk, arrasaten ditugunak, BMen adibidez, pipas BM gigantes, da Israeldar jatorrizko produktuak. Garden Gourmet, uste dala veganuen hamburguesak, ez dakit tofu edo lakoren bat, aguacate hass, HASS, eta datil medjoul.
hori da behemen dauzen produktuak. Eta Lidlen berriz, datil medjoul, bai, saltzen diela, eta toallitas húmedas. Hementxe, gure bazue informatzeko, kodigo de barra zen, 7 biberatzi numeruekin azten dien numeruak die productos de procedencia israelí. Orduen, posible baldin bauketzue, nik usteot gure bete behar bat dala produktu honei boikota itxia, eta posible baldin baukegu BMeri eta Lidleri exigirutia bertan gazenean produktu horrek erreziratzeko. Presiño horreaz igual zehozen lortuko dugulako. Hori da. Vale. Notiziekin hau, nik uste dut pixkatu orokortasunetik jo dugula, baina zaitu gare konkretizatzen eta ideia klabe batzuk zabaltzen, eta ontxe urrengo puntu bezala guztoko jakun gaztetxiekin sartzia pixkat, gaur igual ez dugu ingo egoeren errepaso dirik, baina bai guztoko jakun komentatzia onjala bi aste zestuan izan resistentzia jaialdia. Dala defentsa komunitateak urtian behin itxen dauen jaialdi bat, helburua ala gaztetxien edo gune okupatuen defentsarako dirua batzia, gero gune okupatu hauen eta gaztetxien gaztetxe hauek eta gune okupatu hauek arazotan da zenien horren defentsa kanpaina finantziatu ahal izateko espazioa da, basikamente. Berri errepasatzea, defentsa komunitatea moduko erramintzak behar-beharrezkoak die gaur egun bizi dugun ofentsiba honei zela baitxaurre itxeko, kanpaina ezberdinak aurre abiarazteko eta gaztetxe ezberdinen defentsa bera finantzia balizateko, bestela borrokatzeko espazioa barik aurkitzu bigare etorkizunean eta hortarako defentsa antolatua derrigorezkoa da eta gune autogestionatu okupatu ezberdina arteko elkarlan hori sustatzia garrantzitsua. Ezinbestekoa. Orduan hori, maiatzak 17an egin zan jaialdi hori zestuen, gu hemen musakolan ginguzen batzuk, beste batzuk bertan egongo ziren, baina bueno, animatzia, defentsa komunitatea egunerokotasunean jarraitzera, eta ikustia eurak itxe dituzten kanpaina ezberdinak, masaia gaztetxe eta gune okupatu ezberdinen aldeko defentsa, politika ezberdinak seinalatzen dituztelako bai, eta kanpaina politiko ezberdinak abiarazten dituztelako, betik gai berdinaren buelta. Adibidez, Amurrion atzo gerrespan hau ama izeneko enpresa desokupa bat bertatu zen, eta defentsa komunitatea izen zen, espazalilean egin etxandu hostiez salatu egon, eta bertatu zen bertako jente bat, jente horrei aurreitxera. Hori, aipatzia, gaztetxen kontuekin, olako erramintzak ze garrantzitsu gibien, eta ze garrantzitsua gibien bai, olako gauzetara jutia. Mondaran rolera jutia, baina asko sobe da, olako espazioetara jutia, hori Mondaran roleko eukiko ditu helburuak izango die fin lukratiboak enpresa pribatu bezala, eta honek gutxienez, helburu kolektibo bat dauke, gaztetxiak eta egunerokotasunean inbeste enbutan duzkuten espazio horrek defendatzeko helburu hori. Vale. Ez dakizu zer geixo daukatzu nanekin komentatzeko, nik labur ideia hau guztoiko jaten errepasatzea, baina, errepasau dut ja, eta ontsa sartuko gare pixkat gurien daukegun kalendarixoakin, edo urrengo astietan arrasateko gaztetxean eukiko ditugun ekintza ezberdinekin. Bai, ja kursue bukaetan doie, orduen ja hasi gara guelta batzuk emuten udan bertan ingo dien gauze, ero San Juan horretiko kontu ezberdinei, orduen pentsakako ideia hona dala, nik uste ideia hona dala berez, pintxopotie bera rekuperetie, ero pintxopotie nik esautu enagoen pintxopote hori, klasiko hori, esaten dana, etxaeko bat esatuko da, hori gaztetxera ekartie. Que guapo esauzen pintxopote horreik, Peru. Euro bategatik, kainatxo bat, pintxua, muxibarren pizza zatixa. Orduen horreik geurera ekarti da esmue. Orduen, ekainak 5, 12 zen, hogeita zila ez du ikusten biabliedanik. Bueno, jendeago bako elin baduke. Ez du ikusten biabliedanik. Orduen,
egun horretan, gaztetxien orduatik aurrera, pintxopote eskaintza hori ebiko dugu. Janai ezberdinari, parrillaren tartien ebiko dugu, fango gara gauza gisa bataten. Baina ideia bera hori da. Eta, adibidez, 12 gabez be, zabalduko dugu, baton batek pintxetako, DJ zeteko gogu euki eskero, idatzi deixera gaztetxeko kontura eta ingutzau lekutxo bat 12 gabien, adibidez. Bai, gaztetxeen be, ambiente pixkat egoteko, gaztetxera urbiltzeko itxura hori berreskuratzeko kontzertu puntual batzutatik aratago, eta pintxopotian esentzia hori pixkat rekuperetan saiatzeko, ekintza bitxia iruditu jako. Bertan egote aukeri ongo da, jarriko dugu futbolina, barruen errelik atzaldez, hori atzaldien be barruen erreti importantia, eta garnetan ez dutzu egizten erreten, gaztetien erreteko aukeri auketzu. Erretzailean dako gutxien ez gune seguru bat izango da. Gaur egun daukegun ofentsiba honen gainetik, gutxienez espazio libre batzuk eukitzea garantzitsua da. Oasi ezberdina. Imaginatu dut kalia erretzaile ez utzik egongo dela, ni una colilla en el suelo de los erik. Bai, pintxopotiak ingo ditugu. Produktu ezberdinak, produktu janari ezberdina azte bakoitzien, parrilla da bat tarteko, olako parrilla guapo batekin, a ber zera urtatzen den, parrillero guapoa ditugu gainera. Eta hori. Eta bestalde bai, azken aztietan ordu desente da bizartzen gaztetxiei, remodelazion baino, gaztetxeak izan edifizioa da, gainera arazo estruktural batzuk ditu eta mantenketa lan potente batzuk bihar ditu. Orduan azken adixan bagabitz gurre muten, soberan dauen bateriala botatzen, daukegun itxofin ezberdinak arregletan, etc. Jakin deizuen, segura aski uda partien saiatuko garela lan egun ireki batzuk edo itxen, orduan, animatzen zaitxustegu, gaur danik, interesa baldin baduketzue, gaztetxeko konponketa edo mantekenta honetan parte hartzen, idatzi, itzegin, ezautzen gaitxuzue, eskertuko dugu asko laguntza, eta etorkizunien udara begira lan egun zabaldu ditugu. Jakintza danak izango dira, jakintza tekniko danak izango dira, ongitorrizek geurien, gauzak itxeko, eta gazien bidalako gentien laguntzie eta gentie bertan egotie gaztetxe kursuen zier zabalik egoteko, leku egoki bat eta eroso bat izeteko uda bera lan beteten da normalien, orduen gonbita luzatuta dago. Gainera, kanpora gira gaztetxiak dauken egintzetatik aparte ikusten ez dan lan asko dauela, eta lan hortan jende ezberdinan aportazio asko eskertuko dugu. Naizta jakintza tekniko erik ez euki, lanin jarra bai oso garantzitsua da. Saldu barik. Orduen da, migrantiek basaie, ondio gara. Ez, garantzitxo izango gara gu. Migrantiek ez daukiela jakintza tekniko erik. Zurarin jarraren ideia, lehen hortara gueltauta. Eta berez hori, orduen itxi aurretik, bukatu aurretik, gure datorren ekaineko podcasterago buruen daukagun ideia bat aurrera atateko, zegoen laguntzi bieu, ikusten gabiz, azkenengo boladan, bai Mondrauen, eta bai, orokorrien, berbein jo, behin jo gizautan baitxe autoritarismoaren gorakada bateaz, estatuen gogortze bat, eta polizia indarren autoritarismorako joera, eta, oikotasun horren inguruen berbein izen dugu. Orduen gureko duke, gentiak, atorren hilabeteko podcasta, zentretie polizian hausizen, eta hortarako herriko gaztiok, bihalketie geuri, testigantza ezberdinak, idatziz, audiobidez, ergon, atortzi gure basu etorri, eta bertan, adibidiek batu eta horren inguruen hausnarketako. Orduen fango gara gauza gehitza igoten zeretara eta emungo ukaki honeaz, baina asmuen hori da. Poliziarekin eukin dituzuen testigantza, arazo ezberdina kontetie geuri, bide ezberdinetatik, eta gero guk hemen esposatuko ditugu arazo horrein inguruen berbetako. Horrein inguruen berbain eta ondorixo batzuk atera, baldin badugu.
Bueno, a ver, hemen poliziakin arazoek ukitxun jende dana sartzen badugu hona, igual goienako edifizio danakin bez garek abiluten. Baina, bueno, seguro. Norbaitxik baldin baduke kriston esperientzia txarra, kriston arazo txarra kontatzeko, gukatiek zaure Pero konta gura dauela, eta txarto gura dauela behar behitxie, ez da gizein eta ez din inguruen, ero... Itximaz, barruen daukene azarre hori eta gura dauela, botaizu zeuen kontue. Hori da, eta hori, animau zaitxie, danok testigantza horiek botatzera, inmemoria ariketa bat, zehatu isa danok ditu poliziakin arazuak, orduen, inmemoria ariketa bat, Laister zabalduko dugu, Laister baino, ekaina erdialdian edo zabalduko dugu, aukera moduen Instagrametik edo leku ezberdinetatik, testigantza horrik botatzeko aukeria, besteran pertsonan be posible eukiko dozue, eta animau zaitxie, ia ber, ke anekdotas salen, no? Batzuk egon goi, seguro. Batzuk baino gehiago. Guk baditzugu baten batzuk, así que imagina... Beti karakteriza bizan zare tipo formala izatearen, ez da? Ne bai. Orduen, hori, berez, listo. Bai, eskerrik asko entzutean. Eskerrik asko entzuleoi, eskerrik asko Peru, eta hurrengo arte. Gaur ezin dugu esan eskerrik asko itziar, ez da hortik, baina bueno, hurrengoan egongo zare. Hurrengo arte, gente, animo.